atxa da. Aztertuko duela final honetan ikusitakoa eta txapeldunari elordiri Irujo handiak jarriko dio txapela. Juan Martínez de Irujo. Eta nola diren gauzak, Iaz, promozio mailan Alberdik irabazi egin zion elordiri. Orain bi urte promozio mailan Eratsunek irabazi zion elordiri. Eta aurten lehen mailan enpresako beste kide batzuen ezinagatik irribarriaren lesio alde batetik, Zabaletaren eta Rezustaren arazoa gondoren, eta azken orduan esan zioten Aitor, atorra aurkezpenera. Ba begira, begira zer nolako balentria egin duen maila bitar. Ikaragarria izan da. Eta are balio handiago ematen dio gainera lortu duenari, altunaren aurka lortu izan. Eta enpresen ligaren sailkapenean lehen ere, lehen postuan zegoen elordi, eta orain, ba, pentsa. Lauterdian hirugarren eta binaka eta buruzburu kantxa osoan txapeldun, are eta liderrago, hirugarren postua Dario Gomez entzat izan da. Txapeldun orde, Jokin Altuna. Eta orain, txapeldunari opa hundia Lorea Bilbao Bizkaiko Kirol eta Kultura eta Euskara Diputatuak emango dio elordiri. Eta txapela Irujok, Juan Martínez de Irujok ezarriko. Eta bat elastiko gorria prest zuten txapeldunari dagokion kamiseta. Urte betez gorriz jokatuko du Aitorren ordik edonoren kontra dela ere. Ikaragarria da gero, sekulakoa da mutiko honek lortu duena. Eta txapeldun handi batek 13 txapel lortu zituen maila nagusian Juan Martínez de Irujo gorietako bost. Buruz buru. Eta hemen duzue aurtengo txapelduna, Aitor Elordi Txakartegi, maila bitarra. Behondaiola ikaragarria lortu du, sekulakoa egin du. Txapela erantzteko moduko lanak egin ditu, baina txapela jantzi egin du honek, merezimendu osoz gainera. Eta hor duzue, aurtengo txapelketako hiru pilotaririk oberenen argazkia. Dario hirugarren, Altuna bigarren, eta Elordi txapeldun.